Gure aita zen arrantzalea, baina ez bakarrik aita. Aitaren anaia guztiak izan ziren arrantzaleak, aitaren aita izan zen arrantzalea, amaren aita ere izan zen arrantzalea, eta hortik aitonak, birraitonak, gure familia osoa arrantzari edo itsasoari lotua dago. Gure belaunaldia iritsi arte. Gure belaunaldian hasi ginen itsasora ez joaten. Ni txikitan ikusi nituen ehundaka itsasontzi Ondarroako portuan, eta orain oso gutxi daude. Ez dira dozena batera iritsiko. Orduan, Bilbao New York Bilbaon jaso nahi izan dut arrantzaren mundu hori, arrantzaren ondare hori. Nola gainberan joan den, baina baita ere arrantzari lotua dagoela kultura bat, hitzak, itsasoa ezagutzea, ez? Itsasoa ikutzea. Gu urrundu egin gara itsasotik, urrundu egin gara itsasoko animalietatik, arrainetatik, bertako naturatik. Eta hori berreskuratu nahi izan nuen libururako. Kontatzen da liburuan, gure aitak esaten zigula Rokal aldean, han, Ipar Eskozian, olatuak zirela gu biziginen eraikina baino altuagoak. Eta hor atzean ikusiko duzu eraikin bat, ez? Gure etxeak zituen 7 solairu. Eta esaten zigun, 7. solairura iristen zen olatua. Eta guk barra egiten genion. Baina gero konturatu nintzen, ikerketak eginda eta paper zientifiko batean aurkitu nuen Rokal aldeko olatuek 29,1 metro izan ditzaketela. Gure aitak arrazoia zuen, arrantzale guztiek bezala.